Izenburuetan aipatu moduan izotz hokeia izango dugu gaur berbagai eta geurekin dugu aurtengo Iberdrola ligako txapeldun Ainhoa Salillas Bergararra. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ezertan hasi aurretik, Ainhoa, ikusentzuleok, ikusi irudionaik. Horra bada, maja ondasi finalean irabazi ostean garaikurra jaso zuten unea txuri urdinekoak, Ainhoa, ze oroitzapen, hilabete ez, martxoaren 19an irabazi zeubien liga, 15 egun pasau diez, ondiokan irribarria aguan dauketzu. Sekulako oroitzapena alako alargazixak eta bidixuak ikustia, ze azkenean gure lehenengo aldixia zen eta guretzako hori karragarrixia esan zen, ez? Izen be, lorpen historiko bat izen da, txuri urdin izotz hokei taldiak lehenengoz irabazi dau Espainian dauen maila goreneko liga. Bai, azkenean txuri urdina oindala 8 urte hasi zen, esken taldia eta eixa da, aurten izan da gure lehenengo aldia, ze, esan bezala txuri urdina oso gaizki hasi zen, hasieratik hasi zen, eta urtero pixkatu behetzen junda eta aurten holako lorpena lortu dugu. Ez da izango erreza, liga txapeldun bai, baina partiduetan astebururo batera eta bestera, eta esaten dugunean batera eta bestera, Andaluziara, Madrilera, Galiziara, nekagarria izango da holako liga baten parte hartzia. Bai, esan kasketekin edo beste estraskolarren bat ukitzen bozu, nahiko zaila dela hau aurrera eruatia, ez? Azkenean esan duzun bezala, bidaiak ez dira ondoko herrixetara, dira kriston bidaiak, eta horretarako asteburu osoa kibizu libre, eta lagunekin urtetzea hori be murriztu itxen da, eta guztoko lekuan aldaparik ez. Badakitz finala ordezkuen aulkixan jarraitzu zauela, baina final erdixetan protagonismo haundixa eukizauen partidu horreitzan, Valdemoro da zan taldia, Valdemoro taldian kontra jokatutako final erdixetan, ATP-ian egotia tokau jatzun, eta partidu horreik irabazitza lortu zeubien finalerako txartela, eta hor, finalaren ostean besteak beste internatzaileak eta taldekide askok hauen eukizintzuen, esan ez, zeure lana balorauta egon zala. Bai, azkenean gehienetan horratzean egoten naiz, azkenean joli moduko batezen bat eukitza, tokitxo hori lortzea nahiko zaila dalako, baina, azkenean horrela zaitasun bat emate dutzu zuri bebai, bakizulako, lako portera badagoela, eta berataz ikasi aldozula, baina hori, sustotxo hori okibinoan eta nahituko jaten toki hori hartzea semifinaletan. Ez da izango horreza, ez? Halako mailako liga baten, iaz iritsi zinen taldera, iaz ez zauen horren beste minutu eduki, aurten jokatu duzu, baina gauza bada ligako partiduetan jokatzia eta beste bada finalerdi baten, zeu hasierako talde horretan egotia. Ze oroitzapen dauketzu finalerdi zen gainean? Goratze dut, astozua nerbixoz beteta honi notzala, ze azkenean nire buruai kriston presioa sartu notzan, ze hori izan duzu moduan, ez ligako partidua galtzeko aukera hori daukotzula, zan ja semifinala eta hori irabazin bizan, gero lorpen hori irabazteko eta eixa da pila eskertu neban, taldekiek emandako berotasuna, entrenatzaile bebai, hainbat txarle aukizen nerekin bebai, azkenean sinisteko alnebala hori aurreratea eta izan zen. Izen betaldian, danetariko jokalarixak dauketzue, batzuk oso gaztiak, zeure kasua, 19 urte dauketzu, alako finalerdi baten 19 urteekin esan nahi dut nerbixua kudeatzia bada ez, esperientziak emuten dauen gauza bat, baina kontrara, badauketzue bai esperientzia hondiko jokalarixak, 40 urteren bueltan dauen jentia. Azkenean hori da guri bere izten dauzkuna, ez? Gure taldia bere izten da, azkenean dagoela 40 urtetik, 15 urterako jendia, ez? Eta hori notatzen da taldean, azkenean ez da berdina lanian egotia, ikasketetan egotia, eta momentu horrek partekatzea oso politxa izaten da, eta nik uste dut hori dela asko batzen gaitxuna, ez? Azkenean gure artean asko laguntzen gazela. Izten duzu Valdemoro atzian, finalerdizetan, finalera Majadahonda kategoriako oilarra, kategoriako historikoetako bat, eta aste barruan egon ginen zeurekin berbetan eta tensinio dituzten zeuk esan dakua, ez? Beste finalerdi batzuetan, beste partidu batzuetan, Majadahondaren kontra joan garenean jokatzera, pixkat joan gara ikustera ia zer gertatzen den. Eta final honetan zerbaitek klikin zauen. Bai, azkenean hau zen ja gure
gure 3. finala, eta hori esan dozuna, azkenean gu heltzen ginean, guretzako ja helburua lortu eta esan finalera heltzea zen ja gure helburua. Eta hori, askotan juten ginean, aurreko 2 final horretan juten ginean, bueno, zer gertatzen den, igual, posibilitatea beti dago, baina sekigun, maila desberdintasuna zegoela, ez? Eta aurten, argi zeukon, hori apurtzen nahi ginuela, eta gure helburua zela finala irabaztia, eta sekigun, posibilitate horrek asko handixo bat ziala, gure taldia aurten oso kompletua zalako, ez? Lehenago, ligan euren kontra irabazi izanak, finalian izen zen etxian jokatu zeuden eta irabazi zeuden partidu, ero ligan izen zen? Ligan majada ondazi irabazi zote zuen Donostian? Ez, ligan irabazi ginoen euren etxian. Hori da, bale. Bai, eta horrek eman zozkun esperantza puntu gehiago, ez? Bai, posible da, ez? Hau posible da. Eta ero, basekigun finala etxian zanean lehenengo partidua, basekigun hori irabaztia zala funtsezko gauza bat, eta ero, azkenengo final hori euren etxian, basekigun lehenengo gunean hori bukatu behazala, eta ezin ginoala igandera pasau partido hori. Zelako partidua izen zen? Ze izen be, finalaren barruan 3 norgehiagoka egon aldiez, baina zuek ez zeubien 3. bierri zen, 2. irabazitza liga txapeldun izan zineten. Bai, azkenean nik uste dut oso partido interesgarrizia izan zela, azkenengo momentura arte ezekigun zeinik irazi behar zaren, ez? Azkenean eurak hasi ziren irabazten, betiko mugan, azkenengo 2 partidetan nola gertu da. Eta, guk lortu ginen horrei buelta ematia, baina isa da, markagioa nahiko pare jujun zala, ez? Eta azkenengo segundutara arte, ez ginoan jakin irabaziko ginunik, ze 3-2 jun ginen, eta azkenengo segunduak eurak egon zian guri erasotzen, eta isa da bastante urduri xamarri egun dira. Hor defentsa lana tokau zen. Eta, klaro, kantxan dauenak, tensinua hor dauka, baina ez gure pentsetia, horixe, aulkixan zaretenok zelan bizitzen dituzuen momentu horrek. Oso gorra izaten da izan, ze bakizu horre, eurak aldabezo zein, zuk ezin dozu eze behin, animatea ez, baina tensinua ikaragarrixea da. Eta igertzen da, behin partidua bukatu dala irazten da benean epaileak, jokalari guztiak pistara urtetzen zarete, ospakizunak horrazten diez, da ondoren ikusi ditugu beste irudi batzuk, besteak beste, autobus baten Donostian aurrera eta atzera, pixkat harreria ez, zeuen salien harrera, ondoren instituzioen partetik bai harrera bat eukizaben, zeure argazki bat daukagu diputazioa da, beraz, da? Diputazioko hall edo eskilerak, edo bertako zeran. Hori beste bizipen bat, ez? Olako ospakizun batzuk bizializatia. Bai, nik egiazan ez neban espero lako harreraik, egiazan domekan gaueko 8etan heltzia eta olako harrera bat aurrezku bat dantzatzea eta nik esaten gamea zeda hau, eta ero hori diputazioko harreria be oso politxa esan zen, azkenean Donostiatik esan dozu moduzela bus batekin juginan bueltak ematen han Donostiatik, eta niretako ikarragarrixia esan zen, eta beste esperientzia bat moduan kontutan hartzu dut, ez? Oin liga bukatu da, kopa finalerdizetan hasiko dozue ligan egindako lan onagatik, eta oker espaldi monabil, hainbat aste dituzue kopa txapelketa hori prestatzeko. Bai, azkenean ontsa 2 aste dauzko, eta hortan gara enfokauta ez, azkenean gure helburua da hori, aurten 2 kopak etxera ekartzea, eta leginak etxugarrixak esan dira hori lortzeko. Ados, itxi daigun liga, itxi daigun kopa alde batera, eta galderia da. Zela bukatzen dau, Ainhoa, Bergarar batek, 19 urteko Bergarar batek, Donostian izotz hokeixan jokatzen. Nahiko bitxixea da ez, Bergarar bat egotian Donostian. Gizazan, ni burdinola taldean hasi nintzen, Bergaran dago talde bat ez, lineako hokeixan. Eta, bertan dauka taldeki bat, onintza Ibarzabal, eta hau ez izan pixkat ez, izotz munduan sartzen, egon zan txuri urdineko kampus batian, eta hasi zan eurekin jolazten. Eta txuri urdina bazekugun atezain bila zebiztela, eta honek nire izena esan zuen, eta honek hasitzean nire bilbidea pixka behira, eta erabakizuen nirekin kontaktuan jartzea. Eta, pandemia eta ero horra hasi nintzen, ez? Pixkat izotzetan probatzen. Kirol jarduera hona itxan aditu ez garenok, antzekotasuna onditza ikusten dugu, pistako jokeixaren eta izotz jokeixaren artian, oso ezberdinak izango diez segurudanik, baina bada oinarri importante bat, ez?
pistako jokeixan atezain ona danak, asko dauka irabazitza, ondoren izotzetan ondo ibiltzeko edo? Bai, egizazan bai. Esan duzun bezala, ematen daun nahiko berdintxua diala, baina egizazan ez dauka zer ikusirik. Eta nahiko konfiota junitzaz, esaten hau, moldatzen ma naiz hemen ez, Bergaran, hanzo zingot. Eta hasi nitzanean, bastante galduta ibili nitzan. Baina, azkenean denborakin eta basoia. Bai, futbolian ona danak ez dauka Lareto futbolian zertan ona izan, eta, patin gainean beste horren beste, ez? Bai. Ainhoa Salillas, konturatu barik, Fanjaku 10-11 minutu, mila esker geurera etortzearren, sorionak ostera Liga txapleketa honexegatik, eta ia kopan, bierdan moduko txapleketia itxendo zuen, eta horrekin batera, esan dugu, bereziki goiena papelian, Burdinolak B kategoriak galdu dauela, Espainiako maila gorenian ibili da lehiatzen Burdinola, ez txuri urdinen mailan izotz jokeixan, baina oso maila honian, kategoria galdu duzue, baina badaukazue hor aukera bat, ostera be Espainiako ligara igotzeko edo? Bai, fetxa hortxe gabiz jartzen, eta azkenean sektorial modukoa jolaztu bihau, Euskadiko bi taldeen aurka, eta hortxe gabiz, lortzen dugun berreskuratzea postu hori. Izen ez dugu esan, baina Ainhoa Salillasek izotz jokeixan bai, baina Burdinola taldia ez da balde batera itxi. Ez, bixe batera. Zeure agendia ikusiko neukenik gustora, zela dan posible hori guzti hori inalizatia. Nahiko ez du. Mila esker gaurera etortzearen eta segi, kirol jarduera horrekin disfrutatzen. Eskerrik asko.